Isaac Newtonek argia manatzen dugun bakoitzean, koloreak beti modu berean ordenaturik agertzen direla aurkitu zuen. Gorria mutur batean eta urdina bestean. Isaac Newtonek zirkulua tamaina berdineko sei zatitan banatu, hiru zati oinarrizko koloreekin eta beste hirura kolore haien osagarriekin margotu, eta azkar biraka jarrizkero, zirkulua grisaska ikusten dela ohartu zen. Ikertzen jarraitu zuen, izan ere, berak irudia zuri-zuri ikusiko zela pentsatzen zuen. Orduan ohartu zen, kolore guztiek etzeukatela argitasun bera. Beraz, zirkuluaren barruan, ez zutela tamaina bera okupatu behar. Egin zituen ikerketen arabera, zera ondorioztatu zuen. Horiari, kolorerik argitsuena izaki, bederatziko balioa ezarri zion bere kabuz egin zuen mailaketan. Gorriari, zortzikoa ezarri zion. Magentari, seikoa. Urdinari, irukoa. Zianari, laukoa. Eta berdeari, seikoa. Jarraian, koloreen argitasunean oinarrituta, zirkuluaren barruan kolore bakoitzari zegokion esparrua modu alderantziz proportzionalean kalkulatu zuen. Kalkulua egiterakoan, kontuan izan zuen, batzuk kolore primarioak zirela eta besteak osagarriak. Hori urdin bikoteari, bere argitasuna 9-3 denez, 1-3 esparrua dagokio. Zian gorri bikoteari, bere argitasuna 4-8 denez, 2-1 esparrua dagokio. Eta azkenik, magenta berde bikoteari, 6-6 argitasuna duenez, 1-1 esparrua dagokio. Honela lortu zuen bilatzen ari zen efektua. Egia ezta dezagun guk geuk Newtonen ikerkuntza. Hona hemen, behar izango ditugun materialak. Kartoi gogorreko zirkulua, kolore primarioekin margotutako paperak, boligrafo zaharra, lekeda eta zinta itsaskorra. Newtoni jarraikiz, lehenengo, zirkuluaren barrualdeari 9 zati berdin marraztuko dizkiogu. Jarraian, kolore bakoitzari dagokion zati kopurua estaltzeko adina kolore paper ebakiko ditugu. Badakigu, horiari zati bat dagokiola. Urdinari 3, zianari 2, gorriari 1, magentari 1 eta berdeari beste 1. Bukatzeko, lekedaz, zati bakoitza bere lekuan itsatsiko dugu espektroan agertzen diren orden berean. Lekeda lehortu arte itxarongo dugu. Dena lehor dagoenean, boligrafo zaharraz zirkulua zeharkatuko dugu erdi-erditik. Boligrafoaren heren bat edo beste aldera iraganarazi dugunean, zinta itsaskorraz lotuko ditugu zirkulua eta boligrafoa. Efektua ikusteko, zirkulua biraka jarri baino ez dugu egin behar. Horra hor, Newtonen zirkulua biraka. Ikusten alduzue efektua? Beno, lagunak, ea zuetako nork egiten duen zirkulurik dotoreena. Ez ahaztu gero, koloreen esparruen tamainek zaindu behar dituzten proportzioak. Aio eta ongi pasa!